Bueno, arratsaldeon, ya beste urte pasatu dela eta hemen gara berriz Antiguoko pilota txapelketa honekin, 74. edizioa aurtengoa, gaur hasi eta finalak irailaren 3an izango die, astero, asteartean eta asteazkenetan jokatuko die partida. Promesa mailan eta elite mailan, ligaxka, eta gero ja finalerditatik aurrera, neskak ere sartuko die banakako txapelketarekin. Eta, bueno, ez dakitak izue, baina boleto bat ere badaukagu zozketatzen, saski batekin, ardoa, sagardoa eta produkture bat, eta nahi bali maizue behintzat, gero zozketa egingo deu, promesa mailako eta elite mailako partiduaren arten. Oseak erosi boletok eta oleukiko zue aukera tokatzeko. Bueno, eta ja hemen dauzkeu prest pelotarik, aurkeztuko izkizuet, gaurko promesa mailako partiduko pelotarik. Ligaxka jokatzen nahi die, lehen esateten bezala, eta gorri zaituko dienak, aurrelaria, Aramakoa da, Lapke klubekoa, 17 urte ditu, bera da, Eki Irribarria. Txalo bero bat. Eta bere atzelaria izango dana, Atarrabiakoa, Tafaiako klubekoa, 18 urte ditu, eta bera da, Jonan Peñalver. Eta aurkariak, urdinez, aurrelaria, Erreka klubekoa, Goizuetakoa bea, 17 urte ditu, eta bera da, Beñat Apezetxea. Eta bere atzelari lanetan arituko dana, Gaztelukoa, Aurrera Tolosa klubekoa, 18 urte ditu, bera da, Arkaitz Gabirondo. Bueno, eta disfrutatu partido hontaz, aurrera ba. Aire.
ja da apezitxeak eta lauta bat behaien pelota atea dute Gabirondok eta apezitxeak Iñaki. Irribarria izanik ez ditzateke apezitxean jokuan sartuko, Uste dut gorriek atzean daukatela partidua, aurrean. Bai, tanto hontan ikusi jo, pixkat atzeratzen, baina Gabirondo airez, bai, eutxi ditu. Eta, bain, zabalea sakia, Peñalberrek, ezin. Bosta bat. Bigarren sakia ez duna eraman, ez? Ez dakan historia handik, baina, bueno, erritmo aldatu jo pixkat zabalea bota, hemen badakigu zabaleko joku hori antibon mina egiten dula, ez? Bueno, hor Peñalber pixkat hankak ez ditu garaiz muitu. Bai, pelotak bote txiki egiten du, eta egon behar da pelotaren oso gainean emateko. Hortuta daude 6 metroko botea egitea pelotak, eta hemen pelotaren ondoan egon behar da, eta gerrik oso finak izan behar dira lurretik gertu izateko gerrik. Eta, bueno, hasiera honetan, apezitxean jokuan, gaude sartuta, Goizuetarraren jokuan, eta 6 eta bat, berriz ere erdira sakia, Peñalberrek eutxe, atzelariari utzi, pelota gozatzeko, lautikan, atzeratu, etxe Peñalber, lekuakin, bai, ondo eskubiz, ezkerrez jarri da Arkaitz, etxe pelotean, ez dute asko darratuko aurrelaiak jokuan sartzen, eta hemen dator Irribarria botez ezkerrez, eta bai atzeratu, Iñaki esan bezala hemen txedago gorrien jokua, eta apezitxea berriro, sartu da jokun. Gabirondo, bosterritikan, luze, Peñalberri zabalera erakartzen, bai, pareteruntz, eta guztiz sartu, Irribarria ez, Peñalberrek eskatu, eta baina honek oso leku txarrera, eta Gabirondok ezin. Hor daukate partidua, gorrik, atzean, apezitxeak jokuan sartu gabe, eta eman biak atzea, eta, bueno, atzelariai tantoa eginaz. Bai, pixkat gehiago landu tantoa, eta Irribarriak ikusi du, tantontan, ja pixkat jarri da bera botera, bi pausu atzera eman, da pelotazoa atzera. Bai, konturatu da. 2 eta 6, Aramarren sakea, botea zu guztiz santu egin, aire eta apezitxeak, eutxo Gabirondok, Peñalberrek eskatu eta gozatzeko pilota, frontiz erdian jo, leku txarrera, bizi dator, eutxo Gabirondok, oin aukera ekik, atzera, airez, eraman, eta ondo gaina. Eta hor, Irribarria, hortxe pixkat, mugimenduak ez ditu ondoin, ez? Pixkat geldi gehiatu haitxoiten, eta gero... Geldi gehiatu da, hoi da. Da zazpiarrena ja urdinentzat. Eta, bueno, Gabirondo tantu ontan ematen, da gorrientzat pixkat, ez? Oso lase ikusten du Gabirondo jokatzen, Bota mano latza, ekik errestoz. Ondo Gabirondo, gozatzen eskubiz. Apezitxea sartuko da jokun, txokon utzi. Ekik eraman, hortxe trabain jo, baina ez. Ezkerroleaz, Peñalber, hortxe apezitxeak, zabaldo, eta ze ondo ikusten duen jokua. Eta, bueno, behartu egin diete gorriei lehen denbora eskatzea hemen, 8 eta 2. Bikote latza osatzen nahi dira bai Beñat eta bai Arkaitz, hemen frontoi honetan, Iñaki? Bai, bikote politia da. Egiten ari diren jokuantzat, oida beraien jokua, atzean lasai dago, eta aurrelaria aida partida aurrea ateatzen. Eta gorriek, aldatu egin behar dute, nire ustez atzean gehiago kargatu behar dute, aurrean ezin sartu, eta partidua hor daukate. Bestela urdin ikusten dute, Bai, ze urdinek oso gutxi opalitze dute, ez? Da, orduan, behar dute hor Gabirondo atzean, zu ondo esatezun bezala, eta Irribarria potentzia hori, ez? Ikusten egia, igual, oso mekaniko, ez? Igual ez dago Irribarriain beste zabala bilatzen, apezitxa bezala, ez? Ideia garbia daka apezitxeak, da Irribarriain pixka falta zaio, ez? Bai, hori esango nuke. Igual, bueno, apezitxea oso lasai atera da, eta bere jokuan irabazten Irribarriari, eta Irribarria ikusten dut, igual pixkatu urduri. Eta konturatzen denean, konturatzen balin bada, bere joku atzean dela, lasaituko da. Hala da, ze potentzia hori badakate bikote gorria, eta, bueno,
8-2, atxeden hartu dute, epaiek, Arroio epaia esan dira altxatzeko, eta Goizuetarraren sakia, 8-2 dakau hemen, teorean, Sotamanoz, hor airez, altxado Irribarriak, Ezkerrez jarri da Gabirondo, Peñalberrek gozatzeko pilota daka, aretetik ateako da, eta lasai asko Gabirondo, Peñalber, no? Peñalberri pixkat forzatuago ikusi zaio ez, pelote honetan. Ondo, guen. Gabirondo eskubi fresko ikusi zaio, hortxe da Peñalber, eta gora. Esaten ari gana ez, pixkat, tanto honetan ikusi da ez, pixkat Gabirondo oso lasai, da gaina eskubiakin pilota atzeratzen, eta Peñalber, gaina fisikoki ez ikusi zaio pixkat beteta bezala ez. Ez dakit beteta edo tensioakin da urduri dagoen, ez dakit. Baina harritzen hau Gabirondo ze errez jokatzen duen bi eskukin eta zela saia idan eta elegantea, eskerrakin, Oso. Eta pezetxea berriro jokaldia, zabalean, asko daramazkila, eta hortxe Gabirondok eraman, ekik atzeratu, aire sartuko da, boleaz. Irribarriak gozatzeko pilota, berriro atzera. Eutxi Gabirondok, Irribarriak segitze gortan, hau askoz ez zaiagoa, rebote sartu eta hortxe Irribarriak egin duen lehendabiziko pilota. 3 eta 9. Hoide Irribarria eta gorrien jokua, kargatzea Gabirondori eta hemen atzean kargatuta, errebotea nahiko berta egonik, tanto asko egin daitezke atzean ere. Eta pelota honekin, errebotea iristen dena eta Irribarriak daukan indarrakin, tanto asko egin dezake egin ditunak bezalakoak. Eta du Irribarriak, goleaz apezetxa, Peñalberrek eskatu, zeratu ezkerrez, Gabirondok, oso ondo, baina gora. Gozatu, pilota Bai, zepena. Eta horrez, esaten dezun arira, hortxe, pixka kargatutzeko Gabirondo, apezetxak 2 pausu atzea eman barko ditu, eta horre Irribarriak ebai aurren, espazio gehiago ez. Ez dakit apezetxea kapaz izango denik 2 pausu atzea aitea, Zatik apezetxeak, nahiko txikia da eta ez dut uste asko lagunduko dionik, Ikusiko dugu, nola joan partidua, momentuz 4 eta 9, Irribarria botez. Airez Gabirondo, hortxe bestea gozatzeko. Bain Sotamanoz Gabirondo eta hortxe. 3 tanto segidan atzea botaz, hor daukate partidua. Eta hauen desesperatuko dena apezetxe izango da, Zatik etorriko zaizkio dudak zer egin behar duen, atzera bota edo jarraitu aurrean edo eta partidua ja, 5. tantua 9-5 berdintzen dijoa. Sartzen nahi dira eta sentsazioa guztiz aldatu eta frontoiuntan azkenen praktikoa izan berzea, ez? Hoi da. Atera du Irribarriak, sartu da pezetxea. Irribarria eskubiz, atzeratu, oso atzera datorrau. Lekua daka Gabirondok, baina gora. Eta beste tanto bat. Eta Gabirondo ere, lasaitasunak kendu zaizkio, Partidua nola aldatzen da, 4 tantutan, urdinakuen dudak datozki, Gabirondo ja urdur ikusten dut, apezetxea lasaiago, aldatu eginda partidua. Guztiz aldatu da. Hortxe, Irribarria sartua jokuan, Irribarriak guain badaki ikusi du, ez? Zer egin behar duen, eta hortxe, ez esake bat, sartu da apezetxea, efektu pixka batekin. Baina Gabirondo gozatzeko eskubiz, oso ondo. Peñalber ezkerrez, apezetxea sartuko da, ez? Keinua, jaia ekiri eman dio pelota. Ezkerrez, da txapara ezker aire hori. Eta keinuak ondo egiten ditu ere, apezetxeak, Bai. Hoi jokua ondo ikusten duen seinale, Bai. Gaien pelota, 2 zenbaki duna, atea dute, apezetxeak eta Gabirondok, 10 eta 6, tanto garrantzitsua zen. Atera du Goizuetarrak, atzelariak eman barko jo, ondo eman ere, Gabirondok, atzeratu eskuiz, beti goleaz, leku batzekan, pixkat gehi estiratzeko, moztu, Irribarriak paso baino gehiago, bostetik Gabirondo oso ondo, Irribarria sartu, apezetxea pausu bat aurrea, eta hortze, apezetxeak egin duen 6.
Lan Ze erdiak. parada, ze parada, Bai. ze sotamano parada ezkerrakin, ze teknikoa dan, mutila hau aurrean. Hala da, oso teknikoa eta bere atzelaria oso ondo, Irribarrea, bueno, bere atzelaria laguntzearren ez, hor bostean boleaz, eta geho Bai, apetxeak oso ondo ikusi du. Zabalea berriro, intentzio guztiz, eutxi Peñalberrek, hortxe gozatzeko pilota, Sotano sartuko da Peñalber, ez ondo, aurrelariari kendu, Irribarrea sartuko da jokuan, honek, lurrera erori eta raketxa izan dira azkeneko bi pilotak hauek eta baino tantuak gorrientzat. Erritmo handia jokatzen ari dira, bai. Eta, bueno, gazteak dira, lehenengo aldia, eta erritmo honetan, falloak egiten dira. Bueno, ekikaka pilota eskuan. Eta gero bai, behaientzat berria, atzelariak ez dula pelota botatzen, orduan aurrelaria ja atzera iritsi eta sakia egin behar dula, ez? Orduan, eta bitu, pasa. Hortxe, pasa falta, noski. Bai. Eta behaientzat berria eta ez, izaten da berezia. Bai, frontoi honek gauz berri asko dauzka. Aurrelaria ez da sartzen hainbeste jokuan, ez da airez esan nahi dut, Bai. Gantxoak eta paradak, ez da atzelariak protagonismo gehiago dauka, jugadan, eta aurrean jakin behar da bukatzen ere, bestela atzean ere orain ikustuen bezala, tantoa dago, Irribarrea bolea luzea, eutxi, hortze aukera, ez da zailo Peñalberreko baina atzeratu, Gabirondo boleaz, aukera, botez jarri, eta honegatzera, zabaldu gaina, baina kanpora, eta eskerraz, Pelotazoa, zuzenean illa rebotera junda, bai, gerria ederki sartu du ezkerrez, eta intentzio guztikin, hemen aurkien bila, leku gabez egon Gabirondo, sartzen bali mazan, da tanto izango zen. Bai. Bueno, 13-7, Nafarraren sakia, eutxi Aramarrak, Gabirondok, oso pilotazo jarra, eutxi Peñalberrek, kerboleaz, Irribarria jokaldia, Peñalberrek eskatu, pixka gainera etorri, baina ondo jaso du, Arkaitz, Peñalberrek eskatu berriro ere ezkerrez, hortxe Gabirondo, soitikan, jaso. Ze ezker elegantia daukan, Ez du fallatzen ezkerrarekin. Oso zuzen gainera, Bai. ematen dio. Peñalberrek, ez, bai, aurreko epaiak txarra dela esan du, eta 14-7. Berriro partidua hausten nahi da, Tanto, fallo batzuk, eta, dena falloak dira, Falloak, urdin gorrik Gorrik, 8, bai. eta urdinak 2 bakarrik. Pentsa, hor dago partidua, 7 tanto eta 6 diferentzia. Apetitxaren sakia. Aretakin, Irribarria sartzeko. Gozatzeko pilota eharraka, Gabirondok, baina ez du guztiz santuko. Hortxe da Beñat. Zera, paretakin gainea, lekutxarrera, eutxi Peñalberrek. Eutxea, Zabalea berriro, jokaldia. Gogoa dauka, ikuste zaio gogoarekin, apezetxeari. Peñalberrek bai, bera bai zabaldu, boleaz defenditu, eta hor Irribarria pausuak nahiko gaizki eman ditu eta beste galdutako bat. 15-7 eta berriro ere partidua geratuko dute gorriek. Hortxe eukituzte 3 tanto ez, edo 4 tanto erratxa hori. Irribarria eta oso ondo jolasten. Berriro, aztu egin zaie gorriei nun daukaten partidua, eta Bai. sartu dira berriro apezetxearen jokuan, da apezetxeari irutik aurrea ez diote tantorik egiten, eta beak egin ditu nahikoak, ze tanto egin ditua? Beak ditu 6 egindako. 6 egindakoak, claro. 6 egindako, Gabirondok, Gabirondok 3 galdutako dazka, baina batzuk behartuak izan dira atzetikan. Eta Peñalberrek, pelota batzuk izan ditu hor erreztasun gehiago zegatena, bez? Eta hortxe eki, pixkat aurren, nota zaio, pausuak emateko garaian. Inkomodo dago aurrean, egia esan da, aurkaria oso teknikoa da, eta aurrean jokatzen gustatzen zaiona, eta inkomodo ikusten zaio. Leno pixka lasaitu da, 4 tanto egin ditu, baina berriro bueltatu da, aurregako jokora, eta horren zauka zer eginik, ez dauka partidurik hor. Eta Apetitxa eta Peñalber, biak atzo gauen, jokatu da dira Zumaian.
Eta, bueno, Epetxetxai nahiko ondo ikusten zaio. Bai, ikusten dio jokatzeko gogoakin. Bai. Bere frontoia da, guztua sentitzen da, eta, bueno, jokatzeko gogoakin. Pareja urdin hau kontutan eukitzekoa, txapelketa honetan. Bai, hala ba. Ata du Beñatek, Totamanoz ekik. Mozketa, paretakin. Arki atzeratu du hain. Reboteko zulotik. Ondo Gabilondo. Ialberrek ez du gozatu. Apetitxa Lauterdi haino atera. Paretakin ebai. Irribarria botez. Ezkerrez duzatu. Ondo Gabilondo. Potentzia egin ikusten zaio. Partida guztian zehar. Nik ikusten diot elegante, ze elegantea dan, Besoa zabaltzen du eta... Hala. Ezkerrez hain. Irribarria sartu ote, ez. Ialberri utzi. Hain honek bai gozatu. Bai, pelotaka da, Azte efektu pixka batekin. Irribarria bainatzea. Aurreko dinamikara ari dira itzultzen gorriak. Bueno. Zain bipareta. Eza guzti zabaldu. Apetitxea eta hor irristatu bezala egin da. Eta... bueno, eginda gotzat, eman barko zaio Apetitxari tantu hau. Eta 16 eta 7 eta psikologikoki Irribarriarentzat beste pausu txar bat esan dezakegu. 9 tanturen aldea urdinentzat. 16 eta 7. Hortxe da Apetitxea. Goleaz Irribarria. Apetitxeak mozketa egin du, hain keinu, Arra Gabirondorentzat, Iñalberrek eskuina irez, beste keinu bat, gozatu Gabirondok, ezkerra irez Peñalber. Apetitxea, berriz ere, hone airez oso ondo ibiltzea Peñalber, eta bera jokaldia, eta tanto, biharren botian eraman du Apetitxeak, eta hor Peñalberrek erakutsi du bai eskumuturra duela Iñaki. Bai, zulua tapatzen da junda eta gainea tanto, nahi eta tanto egindakoa, dejada eskubira. Da ze eskuin bolea eta ezker bolea, ez? Bai, arritzen zait ezker bolea arritzen zait, bai. Bolea txukuna, berezkoa daka. Berezkoa, bai. Etortzea izkit burura, bai Eskiroz da bai Inigo Martínez, ez? Hemendikan pasatakoak bai. Bai. Da, hoiek bai... Inigo Martínezena kontutan hartzeko ezker bolea, bai. Eskirozeke, bai. Batera du Irribarriak, aspaldiko artez, eutxi du, ez da sakerresa, hor gozatzeko pilota. Ez du guztiz gozatu, baina bizi dator. Peñalberrek eskatu. Ongi. Kerpareteruntz. Atera. Gabirondok. Lautikan Irribarria. Apetitxea sartuko da jokuan, boleaz. Ezkerredatu gaina, horranketara, Apetitxeak jokaldia berriro zabalen, bera sartuko da, Peñalberrek eskatu, ez guztiz gozatu, Lautikan Apetitxea, eki, boleaz, jokaldia, jokuan, eta gora. Sartu behar ez duen joku hortan, Ez da kontuatu oraindikan joku hortan ez diola irabaziko urdinari. Bueno, nik uste hain pixkat ekiditea jundala, ez? Altura pixkat... Bai. Baina sartuta zegoen ja. Irtetzekoa zen pelotazoa joan egin zaio, egia esan da. Bueno, 17 eta 8. Partida parekatuagoa espero denun, hasiera baten, baina urdinak partido oso ona, hemen frontoi honetan jolasteko. Bai, lehenengo aldia jokatzeko aurreneko partidua, urdinena oso partidu ona, Eta gorriena ez ere txarra, baina, bueno, diferentzi dago, detaile batzutan, Zotan, Peñalber, oso ondo. Hartu da, Apetitxea, baina hain ez du ezer askoekin. Ezkerra ez, Gabirondo, lasai asko gaina. Hortxe da Irribarria, oso atzera, rebote zuzena, izango zen, baina Gabirondo kairez eman nahi. 9. Irribarria eta Peñalberrentzat. Hor dauka tanto pilo bat Irribarriak egiteko, Daukan
kolpe horrekin, da indar horrekin, aprobetxatuko beharko luke frontoi honetan rebotea, rebotean egitea tantoa, eta hor tanto pilo bat egin beharko luke. Bai. Hortxe, 9-7, hortxe, Aramarra, sakia paretakin, Gabirondo aukeraman, Peñalberrek gozatzeko pilo daka, eta gozatu ere. Gabirondo, hemen txaka, beste pilotazo bat, Irribarriak, Gabirondo boleaz. Antan, ez iritsi. Eta hortxe, Iñaki esaten aizean bezala, pixkanaka, aldia tantoak iten joan, ez? APZ ekidin, Gabirondo bai nekatuago egongo da, hortxe hain karga handia ukitzeko, ez? Da, bueno, gorriek bere joa, ez? Aprotxatu arte. Bai. Eta, bueno, Gabirondori urduri jartzea, eta dudak sartzea, eta ez diot ikusten boleaz defentsa oso ona daukanik. Eta, bueno, azten badire beraiei kargatzen, bueno. Hasi dira kargatzen, pixkanaka. Gabirondo oso ondo atera da momentuz zulotik. Ongi Peñalber, berriro ezkerrera. Pilota zaila eraman du. Irribarria sartuko jokuan. Oso atzera dago. Eta ona, rebote eta atze pilotaka da arrarua. Nahiko txixia, baina bueno, remontatzen pixka, baina bueno, egin du berea. Eta bain gora. Eta bixe, hor gorria parrezka ez, pelotazo horrengatik, pelotazo, baina bueno. Amaikar. Ez txarremako pelotazo hori eman ondoren. Ez. Bueno, 11-7, 6 tantora daude eta sentsazioa ratxa hori bezala, ez? Ja Gabirondo reboteatzen, Irribarria pelota asko jotzen. Detaile txikitan dago partidua eta partidua nola aldatzen den. Eta hori da, Irribarria jokuan sartzen den edo ez, eta nola sartzen den, Kargatzen badio atzelariari partidua bere alde jartzen du, eta aurrean sartzen bali bada PZaren aurka, urdinek daukate hor, bentaja. Eta Irribarria sartu edo APZ ez sartu, ez? Tanto hauetan ez dio ez da pelota zekeman. Oida. Nik uste esan dezakegula partida barrun daudela, 12 eta 17 honekin. Bai. Sentsazioak behaien alde dialako. Eta hortxo da Aramarra. APZ sartu. Gozatzeko pilota daka Irribarriak. Eta errebotera, eta gora, pena, ze oaingoan oso ondo reboteatu du. Eta 13. Eta kuriosoa, Peñalberrek pilotazo guztiak eskatzizkio Irribarriari. Bai, denak eskatzizkio, baina ez dio guzten. Eta, bueno, ikusi beharko luke, ez dio lautzi behar, zatik, gehiago atzeratzen du Irribarriak behar baino. Baina, bueno, gogoa dauka jokatzeko ere, eta... 13 eta 17. Hortxe da, Eki. APZ sartu da jokun, zabaldu. Irribarriak ez du ezer jakin nahi. Gabirondo aukeraman, Irribarriari pelota kendu. Hortxe da, Peñalber eskubiz. Paretera berriro ere. Gabirondo, utzi, Aramarrak. Ongi Nafarrak, da bain goizu eta sartuko da jokun. Aspaldiko artez erasotzeko pilota bat. Aze bolia. Gabirondo. Garra, panotazua. Motiboleaz, paso. Duzia mozketa, hortxea Irribarria pilota kendu eta atzeratu. Zeitikan, sartuko Irribarria, Inakua, ez oso ona. Apetitxea hor sartu. Da Gabirondo berriro ere beste pelotazo batekin. Da atzelariari utzi. Zerrez, pilotazo ona bengoan. Irribarria, argi boteakin. Ongi, atera du, zabaldu gainea, leku oso etxarrera dator. Motibo jaz ezin, eta partida gehatuko dute urdinek. Lehenengo aldiz gehatzen diala bikote urdina, eta bai, azkenen gehatu behar dute. Gainean dazkate. Bai, bueno, haber osten duten pixkat partidua, berriro, bueno, voltatzen da lehenkoko jokura, eta hartzen duten pelota, beraien alde tanto batzuk egiteko, baina bai, bueno, segida egin duten zazpitik ustet, ez? Zortzi, behatzi tantoko aldea zaten.
bueno, bost tantu segidan, gatu egin behar da, bai. Bai, da, bost tantu, eta oain hainbeste kostatzen zaila tantu haitia, eta bestiak ja gainean eukita, eta gorriek bere momentu txarra pasa dute, ez? Osa, nik uste ja pasa dutela, eta oaintxe bertan, hogeita bira albalimadia juntzuzenen, alen gaute. Berein alde esan behar da, bai batak, oso gazteak dira, lehenengo aldia da frontoi honetan jokatzen dutenak, eta oso ondo irakurri dute ze partidu egin behar duten lehenengo partiduan, herri aldera. Urdinek oso argi izan dute ze partidu egin behar duten, da gorriek ja ere orain badakite. Eta hori ez da erresa, hain gazte izanik eta frontoi honetan lehenengo aldia jokaturik. Atera du Irribarriak, errestatu Gabirondok, Peñalber, lautikan, kontu xerdian jo, xerdeatu egin da pelota, ondo Gabirondo. Peñalber, eskubiz, apizkia zartukoa jokuan, gantzua, zuzti zabaldu, eta oso ongi defentsan eki, pilota atzeratu, zia rebotean, bain botez jarriko da bera. Eskubiz, hau errebotera doa, eta eutxi lehenago, Arkaitzek, Irribarria. Hau bizigo dator, reboteatu eta beste tanto bat, eta beste egindako bat atzean, Iñaki. Atzean, hor dauka, eske hor egin beharko lukete, lehen aipatu dudan bezala, tanto gehienak gaur Irribarriak, atzean. Ahala daukalako reboteraino iristeko ez daukate askok, ahal hori edade honetan, baina berak bai. Eta horrenian ez du ondo irakurri partidua, baina bueno, irakurri du, ja partidua sartuta daude, Beste sake bat gorrien alde, maus eta mazazpidak hau. Peñalber. Azken du eskubiz, apetitxa sartu. Irribarria, esperatu berriro ere. Guztietarra pixkanaga desesperatzen. Beste rebote bat, eta tantoa. Ja, oso urduri ikusten dute, lehen esaten genuen, aipatzen genuen oso lasai zegoela, Gabirondo, baina orain momentu honetan desesperatzen dira, zeren ez daki zer egin gelditzeko Irribarriaren eraso hau, Ez du asmatzen zer egin behar duen, eta bueno, pelotari batek hemen daukan tresna honena, airea data batez ere bolea, eta berak badaki bolea ona ez daukala, eta bueno, ez daki nola gelditu erasoa, Paso da Arkaitzek, Peñalberrek eskatu, lautikan, bizi, Otamanoz, Irribarria bi pauso atzera, altura, eta gora! Bukatu da gorrien zekat. Gabirondo bezala gola jarrituaz, ikusten dut Sotamano txukuna aukala bi eskukin. Eta ni bera bezala, eraso hori gelditzeko Irribarria jarraitzen badu, izango litzateke lauterdin bostean Sotamanora jartzea. Ez itxoitea pelotari bostetik atzea. Zaila izate igual bai hemen Sotamanoa ez, gora juteko igual pixkat. Baita ere, bai. Beldur hori eukiko du, bai. Sotamano Irribarria, zabaldu egin du. Apetetxea, Mosketa, luzea, eta arazore gabe Irribarria, oain bai praktiko jokatzen, reboteat argi botera, eki, moztu, bientar, hortxe apetetxea, eta ze ondo, oain ezkerrez. Peñalber, honek bai gozatu, Sotamanoz, da jotzea junda, ez? Jotzea junda, pilotaz hori, ja, indarrakin zetorren, ez? Peñalberren jori eta beha jotzea joan da lurrea beharrean, pelotari eutxi egin behartzean, zaila zetorren eta ustea eta jotzea joan da. Ikusten du Gabirondo desesperatuta, Bai, guztiz desesperatua, ja gainean dazkate, 17-18. Da hortxe, tanto batera. Gradu Irribarriak, ezkerra irezera eman apezitxea, hain berak. Peñalberrek eskatu, antzera. Berriro itxo nindu, eta horrez dauka zer eginik. Eta ez da konturatzen, esku gaizki dauzka, ze lehen ikusi dio Sotamano zenbaten, eta orain ez dihoa Sotamanoren bila, eta harritze zait, Itxoin egiten dio pelotari, zer egina ez dauka, hola itxoin da, Ezin da ekarri pelota horiek. Eta harritze zait, leheno Sotamano ikusi diote ematen, da ez da jartzen, horta, Bai, hasiera hortan eman dizkio batzuk oso onak Sotamanoz. Eta bueno, aspaldiko partez... Lehenengo aldia izango da, ez? Bai, lehenengo aldia, eta aurretik daudena.
Aspaldiko partez horregatik, ez? Inoiz ez dialako. Hortxe Irribarria. Hau errebotera zuzen dijoa. Eutxe! Gabilondok. Beste bat. Bain boleaz. Eta eraman. Bain botera jarri beharra. Eta ondo kendu. Eta zoearra eman dio Gipuzkoarrak. Hortxea Gaztelukoak. Peñalver. Roteko zulotik, erki kendu. Gabirondo. Bain urdinak bere ritmoa sartu nahi dute. Eta Peñalberrek utxa latza. Baino lehenengo aldiz aurretik jartzeko balio izan duena. 19-18 Iñaki. Bueno, tanto hau, bueno, a ber, zer gertatzen da, baino, bueno, Gabirondo ikusi dio tanto honetan, gauzak ondo egiten, Horrela egiten bali baditu, tantoa gorriaren alde erori da, baino, bueno, bazuen urdinaren alde erortzea aspaldiko partez, tanto hau, Ikusiko dugu urrongoa, a ber. Sake luzea, ona, ez? Apezitxea txarra dala eskatzeu, baina ez? Eta errestora beko txapara, eta zait noiz esan dugu, 10-16an edo esan dugu gorriak partidan barrunt zeudela, eta bai, barrunt daudela, oain aurretik, 28. Nola aldatu dan partidua, egiten hasten dianean egin behar dutena, Zatik, bueno, sortzian esan dizu zikoaztila. Bai, sortzi eta behatzi tantoko aldea. Sortzi. Egin dute 12 bateko partzial bat, Imaginatu. Eta hortxe hitz egiten eginean, ez? Hasieran, takada hori auki dutena gorrik, sentsazio izan, ez? Kantxan, inposak eta hori, baino gero apezitxea sartu harriro jokun, gorrik Apezetxea damaki tanto, bueno, aurreoko tantoan, sartu da pixkat eta jat nivelatu eginda, tanto hori, bazuen erortzea urdinen alde, bueno, azkenean ies egin zaio eta gorrien alde junda, baina nivelatu eginda, baina apezetxea beste tanto guztietan ez du pelotik ikutxu. Hala da. Ez gaude pilotaka kontatzen nahi, baina azkeneko tantu hauetan, 13-14 tantu hauetan, pelotaka oso gutxi eman ditu, baina txertan goizetarrak. Atera du Irribarriak, sartu, apezetxea, atzeratu, pilotaka dauna, ongi Gabirondo, Peñalberrek eskatu, ezkerrez, altura ondo eman, erreboteko zula dator, ez leku daka Gabirondok, Irribarria sartuko da jokun, eta bolea, apezetxea, eta hau da gertatzen dana, apezetxeakin disputan sartzen zeanen, Irribarrian ikuste bain, ikusi dula ja partidua komila tarten behaien alde daola, eta nahi izan du ez, berak bai aurrean sartu ez, da apezetxea peligroso dago gaur. Teknika, pelotazo batean tanto egin du. Ezker eta eskubize bai, Eskubize bai. Efektuak, efektuakin jokatzen da. 19 eta 20. Hortxe Beñat. Zatia, bolea Irribarria. Eztxea pelota utzi, Gabirondok gozatu. Sota banoz Peñalber. Ezkerrez jarriko da Gabirondo. Ongi atzeratu. Boti boleaz. Oso ondo Peñalber. Gozatu berriro ere. Oain sota banoz berriro. Ta 20na. Eta beste ez dutxatzen atxedena eskatzea zetorrela Peñalber, baina ez 20na. Oso elegantea, pelotari honi ez neon asko ikusita, egia esan da, Gabirondoi, salto handia eman du azkeneko urtean, eta, bueno, harritzen zait, ze elegantea dan, pelotari bezala, elegantea. Ongi Peñalber, lekua da Garkaitzek, Irribarria sartuko da jokuan, gozatu, apezetxea, bera jokaldia zabaldu, oain boleaz, Peñalberre gozatzeko pilota. Gabirondo. Rebotetik, jaso, baina kanpora. 21 eta 20. Peñalberrek ospatu. Gabirondok gartxe dabil. Paretan kontra. Eta beraien pelota aterako dute gorriek. Irribarriak. Bere azken sakea egiteko. Txaloak, Antiboko pilotalekuan, 4 pilotarientzat, zera du Irribarriak, golea apezetxea,
Zio guzti izan da eman, Irribarriak atzeratu, zabaldu gainera, Gabirondok, ezin eta lehenengo puntua Irribarria eta Peñalberrentzat, 22 eta 20, eta haze buelta eman dioten partidari, baiekik eta bai Peñalberrek, eta 74. edizioa hasi da hemen Antiguon, eta Iñaki protagonista baten bila joango naiz. Irribarria do, igual biak, ez? Hartzen ditugu, Irribarria eta Peñalber, ez? Hartu biak, bai. Da, aber ze esaten duten, ez? Vale, eta boleto saritua bat zortzi. El premio es para el número 188, 188. Listo, hemen daukegu, saritua. Bai. Horrenak, eskerrik asko. Bai. Hasiera kaskarra, gero Plano itizu eta Bueno, Jonan, lehenengo aldia hemen Antiguon, ze sentsazioekin estreñeko? Bueno, hasierako partean, biok egongo gara oso inkomodo, ezin genuen gozatu pelota, eta gozatzen genuen gora o bera gotatzen genuen, eta peinatzi ez genion kentzen, eta bukatu zuen, harrapatu zuen guztia, eta gero hasi gara galdutzen eman dugu partioa, hasi gara atzera eta maten, eta azkenean sentsazio oso honekin bukatu dugu, eta azkenean garaipena lortu dugu. Zertan, tentsioa edo nola ekin? Tentsioa eta ere bai, kostatzen zitzen jartzea fronte honetan pila bat. Pelota txikia da, askotan hori bote estrainak egiten ditut, baina gero ja moldatu gara. Hor, esan duzun bezala, lehenengo zerbian eta hortxe, igualeki asko sartzen bere jokuakin, zuri asko behartu atzera, eta gero, Gabirondok Bai, azkenean lortu garaipena eta oso gustora. Zorionak, Eskerrik asko.
Bueno, bigarren partidua hastear dakago, hemen txazkau lau pilotariak, Ander Murua, Imanol Odriozola, Josu Igoa, eta Antxon Apezitxea, dana prestatzen ari dira. Eta, bueno, esan behar dugu, aurten ere, Mexikoko Pelota Baska, Mexiko YouTubeko plataformatik botako diala partido guztiak. Hemen erakusten nahi gehan edizio eta guztiakin, eta torneo guztia botako dutea. Iñaki, gauza politxa bai, ez? Mexikora txabalketa gerturatzea. Bai, egia esan da, bueno, Euskal Diaspora Hego Amerika guztian eta Ipar Amerikan ere oso pelota zaleak dira, noski, eta aukera ematen diote bertako partioak ikustea, bai. Ez da lehenengo aldia, eta prest egoten dira, gustoko dute, aukera balin badago hau dena ikustea eta eskaintzea handoen Euskaldun komunitate guztiari, eta txarrotzekoa da, beraien iniziatiba hau, eta guk eskertu bezeik ez daukagu, bai. Bueno, guazen aurkezpenekin. Eta azpiko epaile ganetan aritu gara eta arituko gara Mikel Arroyo. Eta orain bai, elite mailako lau pilotariak aurkeztuko izkizuet. Alde batetik, Gorriz arituko gara, aurrelaria, Arrasatekoa da, Soraluze klubekoa, 21 urte ditu, eta bera da Ander Murua. Bere atzelaria izango dana, Gorriz baitare, Urnietakoa, Eple klubekoa, 23 urte ditu, bera da Imanol Odriozola. Eta beren aurkariak, biak urdinez arituko dienak, aurrelaria Etxarri Aranazkoa da. Oberena klubekoa, 20 urte ditu, bera da Josu Igoa. Eta bere atzelaria, Goiztuetakoa, Umoreona klubekoa, 21 urte ditu, bera da Antxon Apezitxea. Eta zorte hon, lau pilotariei, aurrera ba. Bueno, aurkezpenak eginda, partida bai politxa espero da, ez? Igoa eta Apezitxea oso pilotari sendoak, gutxi galdutuko dutenak, ez? Da Murua eta Odriozola, Muruak bai pausu eder bat eman du aurrera, eta nire ustez, hortxe, erasoko joku hortan, ez eskatzen zitzaion hortan, eman dula, ez? Pausu bat aurrera. Eta Odriozola, ez? Joa badaka, baina, ez? Nola jokatzen du. Hemen bereizteko goz batzuk daude, bat Murua eta Apezitxea veteranoak dira, txapelketa honetan. Usteet, gaur aurtengo edizioan, 5. urtea da jokatzen dutena biak, bai Muruak eta bai Apezitxeak, eta ez do beste inor gehiago jokatu dunik. Odriozolaren 3. urtea da, eta daukagu lehengo urteko promesetako txapelduna Igoa. Eta, bueno, hemen ikusten dut, Muruak eta Apezitxeak seguruna bere lan egingo dute, eta ikusi behar, Odriozolak eta Igoak bere egiten duten. Hasi da partidua, eutxi Apezitxeak, Murua jokuan sartuko da, negateratu, Bizkar bateko zulotik, Murua sartu, Iñaki batxokuan, Manigoa, Restatik da, Antxon, Apezitxea. Murua gatzeratu, Gainera etorri, baina jaso, atzera Anderrek. Apezitxea, Odriozolak kautzera bain, ongi altura emanez, oso onda Apezitxea, bain txokuan berriro ere, eta bain bai, tantua Arrasateko pilotarientzat, eta jolastu da, lehenengo tantua hemen nagusien mailako 74. edizioa ja, Antiguon, Ez da gutxi, 74 edizio egin dituzten gauzak gutxi dira, pentsa zinemaldiak ez du egun oraindikan. Esan behar da, txapelketa honetan 4. generazioa, antolatzaileen 4. generazioa sartu dela eta ematen du hartu dula txapelketa bere gain, eta aurretik 3 generazioak lortu dute 74 urte gau antolatzea, ekitaldi hau antolatzea.
eta txalotzekoa da lan guzti hori ikusten ez dena, eta Bai, ez da bat erresa. Hortxe Goizuetarrak, rotetik, Odriozola, jaso, Igoak, Muruak. Atzeratu, Gutxea, Odriozola eskatu, ezkerrez, Igoari kendu. Hanketara jolasku nahian, ongi Odriozola. Igoa. Eskatu berriro ere. Ezker paretarontz. Eutxi. Ander sartuko da jokuan, beste bizitasun bat emateko, Txarriarrak boleaz. Zabaldu, Muruak nahita, eta txarra. ondo zabaldu du, baina kanpora jantzaio. Bai. Badaki hemen anguloak bilatu behar diala, eta horta junda ez. Apetzitxa igual pentsatuko zuen txokuaren gozala, Igoa bere gainen, orduan, ezan ideia txarra ez. Ez ideia ona zen, bai. Atera du Igoak. Odriozola eskubiz. Zartzeko aukera, gantxoa. Oso ondo Murua, defentsa lentan, Apetzitxa, guziz gozatu, zota manoz Muruak. Antxon, botera. Gatzera. Gozatu, kerrez. Igo sartu, Inakua txokuan, eraman. Gatzera, Odriozola gairez. Bai, frontixan da, Buska zabaldu. Apetzitxa. Muruak, atzera. Berriro, peloteoan bi atzelarik. Argi dago partidua serioa dela, Hai, Ikusten dute gauza asko daudela jokoan, da hemen ez dago bromik. bai, azkenian, hemen lehenengo partidua galtzea, hain, bueno, grupo murriztuk, hiru bikote dia multzoko, ez da, azkenen bat gehatzea kanpoan, ez, multzoko. Bai, gatzea kanpoan, eta aurreneko partidua derrigorrezkoa da tanteo on bat egitea. Naiz eta galdu, lortu behar da 18tik gora egitea, bigarren partiduan aukera ukitzeko. Hoi lau pilotaria badakite, eta hasiera peloteatua eta gorra. Odriozola. Apetzitxea, bizi eskubiz. Ongi Odriozola. Estatzeko gain, eskubiz. Eta ikusten egia pelota bat jokatzeko dana, Bai, pelota txukunak, soinu honekoak, eta pelota honak, bai. Eutxe Odriozola. Pelotean. Horrelaiak esperoa, baina hain Murua sartuko da jokun. Apetzitxan erritmo aldaketarrekin. Gero gantxoa. Txokora Igoak, Odriozola, jaso. Zatzeko pilota atzelariantzat, atzetik aurrera ondo joan. Airez, Odriozola ezin. Joketakada ederra utzi dio Igoak Apetzitxari, honegozatu, paretera bota eta Odriozolak ezin jaso 3-1. Pelotako aipatu ditugunez, aipatu pelotak Gipuzkoako klubak ekartzen dituztela, pelota zaharrak, bereik erabilitakoak, eta bueno, 4-5 hilabete lehenago jasotzen hasten da, eta selekzio bat egiten dute bertako txapelketako selekzionatzaileak, eta honenak usten dituzte txapelketa osorako. Eta gero gure ikusentzule asko esango dute baino, pilota txuria dira, kontatu zu zer egiten duten. Txuriak dira, frontoia grisa denez, eta pelota zaharrak grisak dira, betuna txuria ematen zaie txuritzeko eta hobeto ikusteko pelotariak pelotak bai. Odriozolaren akatsa, hau bai akats garbia, eta ikusi dute pixkat momentu kritikoa dela, ze lau eta dagoaz, baina urdinak ez dute ezer oparitzen. Odriozolak bai hutsegite batzuk izan ditu, forzatzen nahi dira, eta ondo esango nuke gelditu dutela, lau eta bat oraindik, baina momentua zan gehatzeko, ez? Momentua zan gehatzeko, utxinela seitzeko eta ideiak aklaratzeko. Bai, azkenean hemen bikote gorrian zama Muruak eraman barko luke, ez? Oantxo bertan. Bai, nik partidua ikusten dut, Odriozola aldetik eta atzean hausten baldin bada, edo aurrean hautsi daiteke. Orduan, aurrean ikusten Muruak iniziatiba hartu behar duela, eta atzean Apetzitxak hartuko du. Orduan, hautsiko da edo ea zer egiten duen Igoak eta zer egiten duen Odriozolak. Nik
esango nuke Muruak Irribarriak hartu duen, lehenengo partidan hartu duen erabakia nik uste hartu beharko lukela, da forzatu, ez? Bi eta batekoa egin, igoari ekidin, da Apezitxea forzatu, ze Errimontan azkenean Odriozolak desente sufrituko du, ez? Bai, eta naiz eta tantua ez egin, zatik Iribarrian nahala igual ez dauka Muruak, naiz eta tantua egin, gutxinez dominatu eta aukeratuki aurrean bukatzeko, bai. Odriozolak ez dio emango aukerarik, aukera horiek gutxiago, oso gutxi emango dizkio Muruari aukera horiek. Zaitu Apezitxea zer egiteko gai den, ze ondo ikusi duen, ezkertze arroi jotzeko, luze gainea, Muruari lekutikatea eta Apezitxeak ja bi egindako dazka, eta 5 eta 1, eta Nafarrak guztiz menpe oantxe bertan. Bai, egia esan da bai, eta guztua ikusten ditut gainea, guztua jokatzen. Da, 6 tanto urdinak, Odriozolak 3 hutsegin. Aipatu du dereno, eta partidu dazka, Odriozolaren 3. urtea da, eta, bueno, txapelketa txukunak egin ditu, eta, bueno, partidu txukunak, oso txukunak egin ditu, eta ez hain txukunak, Orduan, ikusi behar, horietako zein dan, egiten duena gaur, pelota zoearra. Eskuinka latza, jodunak, oain. Hortxe, Odriozola. Igoak atzeratu. Ongi Odriozola. Apezitxea. Muruak keinu, Odriozolak pozatu, erraboteko zulora doa. Goti goleaz, jaso. Ander Murua. Honek atzera. Fronti xerdin jo, bizi dator. Eta lasai asko Apezitxea, altura emanaz. Odriozola atzeratu, Josu sartu da jokun. Golea osona, atzeratu eginda gaine Ander. Jokaldia txokuan. Eutxi. Keinu. Apezitxea bera jokaldia. Bi paleta Josuk. Eutxi Anderrek. Atzera. Imanolek boleaz. Ez egizan. Zideraman. Zazpieta bat. Aipatu behar dat, gauz bat lehengoko veterano adituak, hemengo veterano adituak eta ja edadekoak direnak eta txapelketak emanik 74 urte, dirudienez lehen jokatzen etortzen ziren partidu asko jokatuta jaietan. Orduan, egite omen zuten jaietako joko bat. Eta hemengo jendeak esate omen zien hau etzala jaietako partidu bat, baizik eta txapelketa serio bat. Eta hauek ja ez dira jokatzen jaietako partidu bat, baizik eta nahiko serioa. Bai, notatzen da serioa, partidu oso serioa eta prestatu dutela gaina. Odriozola, postetik, fronti xerdian jo, gozatu gabe, Apezitxea sendo. Pelotean biatzelarik. Eta guztia ez, material honekin, igual gorrik frontisetik ateatzean pelota bat behar dutela, ez? Hemen Apezitxea oso ondo. Geixo ateatzeana, bai. Apezitxea. Odriozola jaso, zabaldu gainera. Igoa. Murua. Honek ere zabaldu, baina... Berriro kanpora, bai. Kanpora. Intentzioa zen txarra, aurreko betzela. Baina pixka eta azkenen... Ies egin zaio, bai. Asko mugitu beharra, besteak forzatzen, pilotakadak ez diarreza jo behar ditunak, eta azkenen, akaso egin beharko luke, gutxiagorekin ere tantoa da hemen, Gutxiago, hain anguluak, hainbeste angulua bilatuz, gutxiago bilatuz ere tantoa da, Azpitik joaten balima da. Gantxoa, angulua bilatzen Igoa, baina oso ongi Murua. Odriozelak eskatu, bai gozatu, rotera doa, ez? Hortxe da Ander, jokaldia txokuan, Eutxi Josuk. Zerat motz gehatu du. Uzuetarra jaso, hortxe da Urnietarra. Fronti xerdian jota. Asko atzeratu gabe. Antxonek bai gozatu. Estrañoa hor paretian. Igoa. Sota banoz. Ez. 9 eta 1. Eta, berriro ematen du iseriko diala, eta hortxe gauza ez, bi deskanso eskatuta eta tanto bakarra eginda. Bai, horrek asunto txarra da hori, Bi deskanso eskatuta tanto bakarra eginda.
Arritze zaite muruak oso ondo daki egiten bi paretak, bai eskubiakin da bai ezkerrakin, eskubiakin efektuarekin errueda emanaz eta beste urtetan egin ditu golakoak eta gaur oso gutxi harrapatu du, pelota gutxi harrapatu egiteko aukera gutxi uki ditu, baina ez du batere intentatu egitea hori ere, eta, bueno, pentsatu beharko dute nola eman partiduari buelta, eta ez daukate erreza, Ez dakat errezat, esaten deuna, urdinak ez dute utxegi, ez dute, tanto bakarra gorrik eta muruak egin du tantoari. 9-1, Nafarren alde. Odriozolak, jaso, Igoa sartuko da jokuan, eta ezin hor murua. Horiek normalen errez eramaten ditu, baina, 10-1, ies egin diete, sentsazioak urdinen alde, eta Iñaki, aipatzekoa da, lehenengo jardunaldia hemen Antiguon eta etorri dan jendia, ez? Bai, dudak geneuzkan, bi urte daramagu aforoekin, aforo limitatua, pandemiaren gatik, eta, jendea berriro bueltatzea frontoietara, dudak zeuden, ez txapelketa honetan bakarrik, baizik eta beste txapelketetan ere. Eta egia esan, berriro ikusleak hemen gurekin dauzkagu, eta ez gutxi, izan dira 200 ikusle, pasera dira sarreratik eta hori izugarria da, afizionatu dago txapelketa batean, da, zoriondu egin behar da bertako Antigoko eta inguruko pelotazale guztiei, honea etortzeagatik eta animatzeatik pelotariei. Pilota gozez jendia eta bikote urdina 11-1 lanerdiak egin da. Eta zail ikustea gorriak tanto hilada politxa egitea. Zabaldu du Igoak, golea Zantzegora, Odriozolak kubritzen, paso, Josu, antzeratu, eutxi, Odriozolak, zelariari utzi, pilotaka politxa, legutxarrera, eta 12-garrena guztiz menpe dazkate, eta... Bai, ez dut ikusten gainea aukerarik buelta emateko partiduari, atzean kargatzen ari dira, Odriozolak ez dakit nola atera dagoen lekutik, oso pelota aurrean hartzen ari dira eta aurretik bilatzen ari dira. Eutxi Odriozolak, Igoak mozketa, eta biharrenean esan du Arroio jaunak, eta 13-garrena. Nik ikusteetena pixkat burumakur, horriak, burumakur, eta komunikazio gabe eta burumakur, asunto txarra partidua hemendik bukaerara, eta tanteo honekin, naiz eta galdu, kontuatu beharko litake tanteo txukun egin behar dutela, zati bestela aukerik gabe gatzen dira, 9-1 gehatu direneako, ikusi dute ez zijoala ondo, eta hortikan aurrea 9 tanto jarraian urdinak. Oso ondo aipatu duzu, bi deskanso eskanduta eta tanto bakarrarekin asunto txarra. Igoa Zabalea eta 14-garrena, eta esatezuna ez burumakur, eta gainea ez dute garrasirik egiten, ez? Pixkat askatzeko, edo ez dute... Ja ikusten dute, ikusiko dugu. 14-1 markadorean. Eutxurnetarrak, txarri aranatzekoak, ezin eutxi. Eta ikusiko dugu pelota aldaketakin, ea daun pilota bat frontisetik gehi bateatzen dana. Eta pilotarrekin aldatu behar dute. Odriozolak esaten du kasi berdinakin, jarraitzen baina ez aldatu dute. Ikusiko dugu, ea pilota hau, nolakoan, hortxe arrasatearra. Pelota hau gizonena emateu, Ostia, hau baitzeko soinua behintzat. Odriozola. Onge atzeatu. Eta pilota honek frontisetik salia gehiago daka, Murua gantxoa eta tanto. Esaten eginena, pixka pelota balin bat zegoen frontisetik pixka gehiago ateatzen zana, ikusi dugu, Odriozolan pelotazua, apezitxea rebotetik eta murua eharki bukatuta. Pelota horrekin ere muruak
aukera aukiko luke bilatzeko rebotea, Hala da. Ea tanto hilada bat iten duten eta partiduan sartzen diren, maika tantuko aldea. Urdinen alde. Muruak atzeratu. Pezetxea. Keino, Odriozola. Eta gehiago zatzen. Ea Pezetxea sendo hor atzetik. Odriozola. Ezkerrez. Zabaldu nahita. Odriozola leku txarretik, moztu, luze. Eutxi jozuk. Keino. Zera. Gehiago zatzen. Atzelari Gipuzkoarra. Eta Manoz. Oso ondo Imanol. Zukoa kubritzen. Pezetxea osatzeko. Zabaldu, leku oso txarrera. Paso urretarrak. Berriro ere, Zabaldu. Eta lasai asko eraman. Ferrerra. Ez du deus egin horra aurren. Muruak bezain beste. Gutxikin, askotan, ez da behar asko, baina bueno. Da hortxe. Baina bueno, haber lasaitzen da pixkate Odriozola, ematen du pelota honekin, nivelatu egin dela pixkate. Bai. Eta, bueno, protagonismo eukidu eta txukun bete du bere lana, tanto honetan, da lasaitzen balima da, bueno, haber, tanto batzuk egiten duten. Atera du Arrasatarra, sake luzea, paretakin, dutxak, eraman, baino gehiago. Odriozola. Zer pareta bilatuz, honek Zabaldu. Odriozola, berriro ere leku berdinera. Eta gora, zuiko txapara. Lehen galdutakoa Pezetxeantzat. Eta ikusi du gehatzeko unea zala. Ze pixkat partidan tonika edo aldatu da. Pezetxea pixkat atzeago jokatzen da. Hortxe, 5-4. Bai, bentaja handia dauka, Aukera dauka gelitzeko ez bakarrik orain, baizik eta beste batzutan ere, 9 tanto bentaja oraindikan eta, bueno, lasai egoteko behintzat, Baina, bueno, gorriak sartzen badira pixkat partiduan, da argi dago pelotaren aldaketarekin, aldaketa ondo etorri zaiela, eta bueno, haber txukutzen da pixkate emaitzak, berda. Ja da, botere sentsatze hori eta gate. Hori da. Bueno, muruak jota eskuan. Eta badagoa, sakea egitea, lauterdian pumpa. Golea zigoa. Murua. Zabaldu, bizi. Keinoa. Ez guztiz gozatu, altura ematea junda. Baina Odriozola, ezkerrez. Pezetxea. Argi bote horri. Ongi moldatu da. Goizuetarra. Kuia soltatu. Eta estrainoen da. Tantua atzelari urnetarraren alde. Eta gorria pixkanaka badatoz. 6. badagate. Eta murua sakea egitea. Zeratu handerrek, Sotamano zigoak, Zabaldu. Muruak ebai. Eutxi. Berriro ezabalea. Goleaz, hortxe Odriozola, pilota gozatzeko. Pezetxea berriz bai, bizi dator, ezkerrez jaso. Pezetxea gozatzeko beste pilota bat, aire sartu beharko, Sotamanoz, bai. Igoa, argi botera, Ander. Moztu, bizi, Igoa, bera jokaldia. Eutxe, muruak. Hortxe da Imanol, bera, Zabaldu, bote prontoz. Pilotaka murua jodu. Eta berriro, astera, Pezetxea gozatu. Reboteko zulotik, eraman. Imanolek, mozketa luzea. Eta Pezetxea. Atzera. Ongi Imanol. Tanto gordoa. Hortxa Pezetxea, Zabaletik. Atzera, pilotaka ederra. Hautxe, Imanolek. Igoa. Berriro atzera, Sotamanoz dator Imanol, oso ongi. Murua. Ipareta eta bai, hortxe lehenengoa. Esan dezinake, non dago muruaren bipareta, hemen txelenengoa. Hori nire ikusi muruari, zeren trebetasuna dauka hori egiteko, eta tanto hau importantea zan,
tanto luzenetakoa, partidukoa, borrokatua, eta gorrin aldi erortzea, eta urdinak pixka nekatut ikusten ditut, Bai. Hemen ezetasuna handia dakau hemen Antiguoko pilotalekuan. Eta notatzen dute noski pilotariak. Apezetxea. Odriozola, ongi eskubiz. Erdira bota, Imanol, gozatzen orain, oso ongi, boti boleaz. Muru aurrera, gantxoa. Motzi datu zaio. Ongi Sotamanoz. Eutxi, apezetxeak. Muru agatzeratu, boleaz. Ongi antxon. Odriozola, honen bipareta, luze doa. Ongi Josu defentsan, ezker Sotamanoz, kanpora. 14 batetik 14 zazpira, 15 zazpi eta apezetxea berriro partida geratu du. Sentsazioak asko aldatu dira, baina 8 tarteko aldea dakagu, Iñaki. Bai, lehen aipatu duguna, ez? Bentaja handia, aurrenetik 14 bat, eta 14 batetik, partzel bat egin dute 6 batekoa, eta, urdinen alder hori da. Apezetxea pixka nekatute ikusten dut, eta partida gogortzen balin bada, behar bada sufritu egingo du, Guatzen datuak errepasatzea, Muruak 3 egindako eta 3 galdutako, Odriozolak 2 egindako eta 3 galdutako, Igoak 6 egindako eta galdutako bakarra, eta apezetxeak 3 egindako eta galdutako bakarra. Hau da, urdinek 2 pilota kada bakarrik, utxegin dituzte, partidu zen. Importantea, hemen ez galtzea, importantea, kosta egiten da tanto egitea, eta ez galtzea oso garrantzitsua partidu irabazteko. Atera du Etxarriarrak. Bizi atera da pilota lurretikan. Muruan pelota zan hori. Zeratik, jartzea bostean, edo boste erdian, bakarrik pelota ikusteko pasatzen, ez du merezi jartzea hor. 16. urdinetat, Zabale atera du, Odriozolak jaso, Josu atzera, Imanol. Apezetxea irutik, honek ere Zabalera bota, leku oso txarretik jaso, aukera Igoak, ez du ezer askorik egin, txokora Anderrek eta tanto. Hortxeuk Igoak pixkat erritmo aldatzeko, agian Muruari hanketara jokatzeko, eta Muruak... Ikusten dut, gorrik tanto egiten dutela, eta urdinei kosta egingo zaie tanto egitea, ez dute ja asmatzen nahi beste, lehenko tanto egin dute fallo bat egon delako, baino... Zagit, ikusten dut, kosta egingo zaiela urdinei nekatuta haude, Kosta egingo zaie 22 iristea. Bai, bukaera emateu kosta egingo zaiela, eta 9 eta 16, doaz, oraindik markadorea oso alde dakate bikote urdinak. Atea du Muruak, golea Zigoak, txokora, hortxe zain Igoa, honek bipareta latza. Joduna, efektuakin. Oso erreza da, frontoi honetan bi pareta tanto da. Piskat txukun eginaz, tantoa da frontoi honetan, da veteranoak jakin beharko lukete hori, harritzei Muruak bakarra egina izatea. Azkar ateatzea ezker pareta horretatik pelota, ez da horretik oso hori da. efektiboa. Odriozolan restua. Apezetxea, luze. Odriozola, honek zabaldu orain. Apezetxea zabaletik, gozatu. Botera itxoin dio, Odriozolak. Agian aurrera egiteko. Aurrera ezke. Baina Sotamanoz... Ez diote bilatu oraindikan, hemen pasatik atzera botatzen duen pelota, sartzen da errebotera. Jarri behar da bost erdian, airera jotzeko, Eta airera, ikusi behar da zer dominatzen duen bakoitzak, Bolea daukana boleaz, eta bolea ez daukanak, eta Sotamanoa balin bauka, Sotamanoa. Baina pelotari itxoitea atzean, botea egiten duenean, ez balin badu egiten oso
pelota oso azkarra eta bote eta rebotean altu du, ba bueno, joan daiteke rebote ematea, baino gehiegi itxoin dute aurreko partiduan Gabirondok eta baita ere Odriozolak oraingoan. Atera da muruak. Erdira sakea, onge apetitxea. Odriozola. Apetitxea gatzeratu. Pelotean, bi atzelariak. Biak gozatzen oraingoan. Igoa sartuko da jokuan. Atzera lautikan. Odriozola. Igoa sartuko da. Oso urrut ikusten du jokatzen Odriozolari, jode. Murua ekiditen ari dira, baina sartuko da jokun. Berak txokoan jokaldia, jaso Josuk, zabaldu, bolea Zapezitxea, Odriozola, azkarretorri, atzeratu, eta Pezitxeak ezin. Amaiketa 18, Murua jokuan sartzen danen, azkeneko tantuetan ikusi da, eta hori izan espero genuna, ez? Bera izan marzula, erritmo aldatu behar lukeena, eta oain azkeneko tanto hauetan ikusten egia, ez? Bai, Muruak jarri beharko luke ritmoa, egia esaten ez du bezala partio honetan, beha da veteranoa, asko jokatu du ja, eta jakin beharko luke nola jokatu frontoi hontan. Igoa. Zeratu egin behar Imanol, paso. Hortxe da Odriozola, zeratu. Pezitxea ezkerrez. Muruari, ekidin, baina ez. Mateztun ekidin pasako ziola, ez? Baina berriro ere, jokaldia txokoan, bizi, eta 12 eta 18, markadorea oraindik oso garbi urdinentzat, baina esan dezakegu, sentsazio batik, partida barruan daudela gorriak. Aipatu du leno, nekatuta ikusten ditut, batez ere atzelaria urdina, eta kosta egingo zaiela 21 ere iristera, naiz eta joan 14 eta nekatuta haude, urdinak gorriak hasi dira asmatzen pixkat, ez nien ikusten argi, ez zuten ikusten argi nola egin, baina bueno, ematen du zerbait asmatzen ari dira urdine laguntzarekin eta kontu partidu honekin ere, maitzarekin. Hala da. Hortxe ikusten ditugu pantailan Imanol eta Ander. Taktika prestatzen. Komunikazioa bai dago komunikazioa bien artean. Lehen 14 hortan ez egon. Ze garrantzia daukan, bueno, zer ikusi daukan aurretik joatea, atzetik joatea, Lehen biak buru makur, ezer esateko eta orain animatu egin dira, eta bueno, ikusten dute, aukerak ikusten dute, eta bueno, hortan ari dira. Ordoa, Sorabitze taldeko pilotaria, goleaz, oberena taldekuak, Apezitxea reboteko zulotik, ongi. Odriozola, bote txikia egin eta ezin galdutakoa, laugarrena daka, galdua. Oso urrutik jartzen ari da pelotatik, frontoi honetan pelota ez da ibiltzen, metro bat ibiltzen balima da justu. Eta, bueno, hartu egin behar zaio hasieratik botea. Bai, eta gaina Odriozola golpeoa oso luzea daka, ez? Nahiko motela esan dezakegu. Eta orduan kosta ite zaio, ez? Pixkat estraño bat egiten balin badu, Hortxe Apezitxea. Bizi, eskubiz jarri, urnietarra, ongi gozatua. Apezitxea. Berriro eskubiz, Odriozola. Ea nor dominatzen duen, ea ze aurrelari sartzen den erasora. Hor jarraitzen dute, ireki, Apezitxeak, Murua gatzeratu. Berriro astera, ez du gozatu haingoan. Eutxi Anderrek, Joak ez du gozatu Gantxori, atzera Anderrek. Gainera, etorri zaio Gantxoni. Gantxoan latza hauan, baina txapara. Gantxo polita. Ze ondo markatu duen, goitikan hartu du, eharki junda bila, baino txapara. Eta 20garrena agate urdinek. Bueno, egin dute bitantu, bestea fallatuta, eta, bueno, errezago jarri zaie partidua. Bai, 20 eta 12, Nafarren alde. Igoa. Zerreratu, ongi atera du. Urnietarrak, zabaleatu gainera. Atzera. Odriozolak alturarekin.
Bizi Antxon. Eraman Imanolek. Pareta gehiagirekin. Imanol jaso. Odriozola. Digoa berkatu. Eusten. Imanol atzetik. Berrirore atzeratu. Bote txikia berrirore, baina bain lasai asko eraman atzera joa. Biziago dator. Eutxe. Hortxe Antxon. Bi kontra batekoa egiten, oraintxe bertan. Murua ezin jokuan sartu. Eutxe Manolek. Sendo hain atzetik. Hortxe da pesitxa. Bizi. Murua sartu nahian. Baina jarraitzen du horri Manolek. Nekatuta Jaurnietarra. Baina hor jarraitzen du eusten. Hau atzerago doa. Rotetik ezin. 21 eta 12. Josu Igoa eta Antxon Apezitxantzat. Eta esaten zenuna ez, tanteoa oso garrantzitsua da eta 16ra ez iritsi beharko lukete. Bai, gutxienez, bai. Igoaren azken sakea. Odriozola gora eta bukatu da gaurko jaialdia. Igoa eta Apezitxa lehenengo puntua eta tanteo oso polit batekin. 22 eta 12 eta bueno, hain bi protagonistak, bi irabazleen hitzak entzungo ditugu. Bai, vale. Bueno, Josu, zorionak, aurreko urten hemen txapeldun, da bai nagusien mailan da lehenengo garaipenakin. Bai, oso kontentu no hemen jotiaz, fanzan urtien txabelketa politik egin juen, gaur dego lasiga, eta ez da irazi ez da pixkanaka partio hona jokatzen batengan, eta separatzen da. Bai, sendo ibiltzeate ez, galdutako 5 eo bakarrik partidu guztian zehar, eta hortxe ez, igual klabea. Bai, pensatu jau hasieratik hemen ez dela arrieskatzeko frontona, hemen joen berdala, eta hola gutxi faiatzen, pixkanaka aurre hor partio erdialdia bat txiki bat, eta horazki gula, akabera berriz rekuperatu hartu dausaki, eta fangaia 22 bai. Bai, agian zuen pelota frontisetik gutxio tiratzezun, eta hortxe, Antxone bai ondo, eta Odriozola pixka gehiago kostatzen da hortxe ez, gero 2 kontra batekoak hasi indezu. Bai, gero Antxon jotzen hasi da, Imanolek ezen jentzen, eta ni pixkat 2 paso atzea mantxut, eman, eta faiatzea espiatu. Gero Ander peligroso zonde da, iburutik sartzen zen, eta min egiten zen, orduen defensan de langorra urei diago. Bai. Zoriona da, zorte, hurrengo partia. Ezkerri asko. Antxona Apezitxeak inango beha bain. Antxon, zorionak, lehenengo garaipena hemen, esan dezakegu ja Antiguoko veteranoetako bat zehala. Bai, eskerri asko, aurrena, eta bai, egia esan aurten gazte pila bat, hasi dira promesosetan jogatzen, eta
Eta, bueno, lehen urteko promesasetan jokatu zuten askok, aurten handitan sartu jutuzte. Eta, bueno, nire benigan uste, 21 jut, pues beste 3 bat urteo gelditzen zizkite hemen jokatzeko, minio lehen ondu nahiz hemen antolatzen duen beste bat egin izketan, eta bai, hau 5. urtea hola du, eta uste ni murua eta mata dozkula gehiena, eta hoxe, bestetan eko resultatu honak eukitu, eta hola seitzen duen. Bai, ikusi dugu, ez, oso partidu praktikoa jolastu duzuela, atzetik antzu sendo, ikusi dugu bai pilota ondo irikitzen, hemen angulak bilatzen, da igoakin bikote sendoa osatu duzu, ez? Bai, bueno, Josukin aurten egia zen asko, tanto jokatzea tokatu zit, gustora gaina, eta bueno, ja biek badakigu nola jokatzen duen, eta bueno, aparte fronte honetan gainean ikuste atzen mina handia egiten dela, ez? Biek pareja bat gatzelari asko kargatzen badio, azkenen atzelari gaire oso honez baldin badukio zaila da dominatzera pasatzea, eta bueno, gu garbi ginen nola jokatu behar ginen, uste hasieran oso naizta bera faio batzuk egin oso ongi hasi gala, minio gero ni pixo bete bezala naiz erdialdera, eta horregin baten beran takada torri da, ez? Eta bueno, bukaeran larrix naizta bentaja desente egin irabazi bat tanto gasko ze berdin doziala ikusi da, eta bueno, nik uste berak errealo batzuk dituztela, eta gustora irabazita. Azkenean, 14 batekin hastia ez da erresa zuek bai psikologikoki ezateatzeko partidotik, ez? Hoi nola asimilatu ez du, esan dezu pixka bete zehala, baina psikologikoki eramatia nola izan da? Bueno, gu garbi ginen, zeitu imar ginula, zerti, bueno, gero hau ez da rondaz pasatzea, hau ligila bat da, gero hurrengo partidoare oso zaila dukiu, eta bueno, alden tanto igutxinen usteare komenizion, aurrena irabaztea, eta gero albazen tante egona eukitzea, eta bueno, ustez 22 hola indu, eta nahiko resultado politia atedula esan dezakegu, behintzat, eta bueno, hurrengo partidua zaila dut, zer modu zaiten gan. Mantxon, zorionak, eta 6 pelotan. Bueno, oantxe arte azken emisioa, gaurko emisioa, eta, bueno, ikusi dugu Irribarria eta Peñalberrek buelta eman diotela partiduai, eta igoa eta Apezitxeak garaipen garbia. Así que gaurkoz bukatu da Antiboko aurtengo dizeko lehenengo jardunaldia, eta bihar gehiago, arratsaldeon.